Pasuen, gaurkoan Lakuako hezkuntza sailera hurbildu gara, idatzi batzuei Olatz Garamendiri zuzenduak sarbidea emateko. Joan den udaberrian langileon borrokari esker eta greba eta mobilizazio esker lortutako akordioak oraindik ere puntu guztietan betetzen ari ez direla salatu nahiko genuke. Egia bada ere, sinatutako akordio horietako puntu asko bete direla, guretzat marra gorriak ziren hainbat puntu ez dira betetzen ari gaurkoz. Egia da ere, gaur bertan hezkuntza sailatik ordezkapenak lehen egunetik beteko dituztela komunikatu bat iritsi zaigula. Hala ere, orain arte bete ez dituzten lez, jarraipena egingo diogu eta benetan ere betetzen dituztela ziurtatzen dugun arte, tinko borrokan jarraituko dugu. Bestalde, heziketa berezian ekiparazioak oraindik ez dira aplikatu. Sukale eta garbitzaietan laguntza kontratuekin arazoak ditugu. Eta aurre eskoletan ere, ordezkapenak ez dira kasu guztietan betetzen ari eta jarraipen batzordea blokeatuta daukagu. Hortaz, administrazioari zuzenki interpelatzen diogu, udaberrian sinatutako akordioak puntu guztietan berehala bete ditzan. Bestela, erantzun artikulatzea beste biderik ez digutziko. Hau Pasuek, gora langileon borrokan. Gora.